egiten. Begoña erosketak egiten. Bueno, orain jolastuko gara kainetara, bale? Ea, zer tokatzen den? Begiratuko dut. Bai. Bigarren mailakoak tokatzen da etxeko gauzak, bale? Dona, katona, zutondoa, naitona, lepotik bera kutuna, atera dela, neska, mutil, tuntuna. Javier, etorri ona. Dona, katona, zutondoan, aitona, lepotik bera kutuna, atera dela, neska, mutil, tuntuna. Álvaro, etorri ona. Javier, ezin da pasa, marratik? Marratik ezin da pasa? Álvaro, ezin da pasa marratik? Javier, aukeratu lagun bat. Adrián di. Adrián di. Adrián, etorri ona. Adrián, etorri ona. Adrián, etorri ona, mesedez. Álvaro, aukeratu lagun bat. Maider, etorri ona. Maider, etorri ona. Aukeratu lagun bat, mesedez. Naia, etorri ona. Naia, etorri ona. Aukeratu lagun bat, mesedez. Iñaki, etorri ona. Iñaki, etorri ona. Aukeratu lagun bat, mesedez. Irantzu, etorri ona. Irantzu, etorri ona. Aukeratu lagun bat, mesedez. Leire, etorri ona. Leire, etorri ona. Aukeratu lagun bat, mesedez. Unai, etorri ona. Unai, etorri ona. Eta, Álvaro, aukeratu azkena. Lucas, etorri ona. Fernando. Lucas, etorri ona. Fernando. Bai, oso polita. Venga. Ezin da pasa, Pasatzen dena, kanporatuta. Lucas, pasatzen dena, marratik. Non dago marra? Lurrean. Marratik pasatzen dena, kanporatuta dago. Bai? Ongi? Fernando, ellos han elegido primero, ahora elegimos nosotros caña, ¿no? Ez, kainaren kolorea, esan nahi duzu. Zenbat kolore daude? Laranja. Zenbat kolore daude? Laranja. Bi, besterik ez. Bat, laranja eta bestea? Laranja. Ez. Rosa. Morea. Bat da laranja eta bestea da morea. Javier, ekarri kainak, mesedez. Aukeratu bat, Álvaro. Ze kolore nahi duzu? Laranja. Oso ongi. Momentuz, ez desenrollatu, Utsi horrela. Bueno, orain, errepaso bat egingo dugu. Hasi. Armairua. Telebista. Naia, barkatu, ongi bota behar dituzu, begira. Hori ez daude ongi jarrita. Horrela bai. Segi. Erlojua. Zer da hori? Oskailua. Garbigailua. Oiara. Maia. Zergatik, Pilua. Komuna. Labana. Zer da? Saleska. Zer da? Oea. Zer da? Zer da hori lagundu? Oea. Ez? Besaulkia. Nork esan du besaulkia? Oso ongi, Lucas. Jarraitu. Zer da? Zer da hori? Konketa. Kroketa ez. Nork esan du kroketa? Adriano. Jarraitu. Lapikoa. Lorencia.